Hurbildu Tolosaldera. Gozatu bertako herrien lasaitasunaz, kulturaz eta gastronomiaz. Gaur Tolosa bisitatzera etorri naiz. Larunbat goiza da eta izugarrizko giroa dagoela esan didate. Tolosako Alde Zaharrean murgiltzera noa. Uste dut bidez zuzenetik noala. Hau giroa! Ez zuten arrazori falta. Kontxo, turismo bulego bat. Barrura noa. Kaixo. Kaixo, egunon. Egunon. Begira, Tolosara iritsi berri naiz eta bueltatxo bat eman nahiko nuke Alde Zaharretik. Ez dakiz eskaintza daukazuen? Zabala. Gaina larun baten, azokakin batea eta bisita gidatu pilo bat dauzkegu, ezberdinak, museoa da ere, ebaita. Ez dakit pixka bat azaltzerik izango tetzen nuken, edo maparen bat edo planoren bat bote daukazun. Beida, berez, hau da, Tolosa guztia. Zu hemen zaude, turismo bulegoan. Eta hau da, Oria ibaia, Orioaino dijoana. Eta kale hau, Rondilla kalea eta San Francisco kalea, hori de kotxe zeharkatzea daukazun kale bakarra. Berez, hau da, Tolosa, Alde Zaharra, dana oinezkoentzako da, kale hau ezik. Berez, kalea ez da. Zubi bada, ze hemen azpitik erreten gibel erreka dijoa guaindik. Tolosa irla bat ginen. Bi ibaien arten, Oria eta erreten gibel arten. Erdi Aroti 1800 hasiera arte. Gaur egun irla ez da existitzen. Erreka horrazpitik doa. Guaindik hor dago, jende guztia Alde Zaharretik kotxez zerkatzen duna, uren gainetik egiteu, baina ez da ikusten. Erabat ez talita dago erreten gibel erreka. Onera nentorrela ikusi eta ez hemen eliza bat dagoela. Ez dakit azaltzerik izango zenuken zer da. Azalduko dizut. Bai, aterako gea. Aterako gea, bai. Mapa hartuko dut, bai. Bai, hartu lasai, oizutzako data. Oso ondo. Bueno, berez, hau parrokia da. Andra Mari parrokia da, baina, karo, hoi 1500 Tolosa, Erdi Aroko Tolosa urrezko eraikinak errein zian. Tolosa erabat errein zan, Erdi Arokoa. Alde Zahar guztia. Alde Zahar guztia. Horregatik aztarnak Erdi Arokoak Tolosan oso gutxi daude. Baina bere garaian hemen bazeon ermita romaniko bat, errein zana, Gipuzkoako artxibo orokorren barrun zeon, horregatik aztarnak Gipuzkoan oso gutxi daude. Baina udaletxeak erabakizun Kriston parrokia eraikizan, ze berez eraikizan katedrala izateko. Gipuzkoako katedrala izatela edo? Bai, baina karo, garai hortan, Andra Mari parrokia Tolosakoa, Iruñako katedralen menpezeon. Baina, ikusten badezue, San Juan Bautista, bataia zailea edo justo gainen Tolosako armarria dago. Ze Tolosako udalako dirukin ordaindu zen eraikina. Egia esan izugarrezko dimentsioa du, ez da izugarrezko neurria du. Izugarria. Eta ez dakit bestela Andra Maria parrokia honek ez ezaugarri dituen, ez da? Arkitektonikoki edo ze... Tutti frutti bada, berez, karo, 1500 erdialden hasi ginen eraikitzen, eta 100 urte zeon ginen eraikitzen eraikina beha. Baina 100 urte eta gero, 1700 erdin, fatxada barrokoa ingenuen, oza, berez da, eraikin gotiko renazentista. Fatxada barrokoa. Barruko kaperak, aldamenekok eta aldare nagusia, nola beste zute bat egon zan barron, aldare guztik neoklasiko puro dia. Osa, berez, nahasketa handia dauka. Tolosako Alde Zaharra erretzeaz gain, barruan... Barrun beste zute bat egon zan. Eta zergatik edo? Ze gertatu zen? En el camarote de la Virgen, esaten zen, kandela bat zeon, erorin zan, karo, gaue zola hasitzen ja sua zabaltzen, eta iaia erabat errin zan, barruko kapera guztik aldamenekok eta iaia dena errin zan, barrukoa. Eta artxiboa bigarren aldiz. Horregatik, beste eraiki baten dago San Francisco ondon, ez? Hemen parrokia bai, baina hemen ondoan beste eraikin bat ikusten ari naiz, Bai. hau eroso dotorea dena.
ez dakit, zer dan, Elizarekin zer ikusi bote duen, aparteko beste. A ber, harremanan pixka bauka historikoki, baina berez hau Aranburu jauregia da. Gaina Pedro Aranburu izan zen el jefe de los tercios de Tolosa, garai hortan generala, ez, Gipuzkoakoa. Baina bere semea, Miguel, ez zen oso gudari ona, baina oso azkarra zen. Eta izan zen legegizon ospetsuena Gipuzkoa mailan. Berez, hemengo basamenduan, eraikizun imprenta bat, eta hemen imprimatu dizian lehenengo aldiz Gipuzkoako fueroak. Eraikin honetan? Eraikin honetan, bai. Berez, artxibero eta legegizon oso ospetsuak izan ziren Mendez eta Mendez. Oraindik artxiboa, Zabala artxiboa, hemen sortutakoa da. Eta gaur egun zer erabilpen emate zaio? Bueno, guain erakusketa gune da, baita liburutegia eta baita artxiboa, baina udalakoa, Tolosakoa. Puntu honetan gaude, Andre Maria plazan ez da. Hoi da. Hemen ez dakit zer da ikusten etena, parke bat, belardi bat. Berez, ikusten dana da jauregi bat ez zala bukatu, ez zan erre eta bakarrik ez zuten bukatu. 1503 noblezi guztia Tolosakoa jauregi berriak eraikitzen eizian, ze karo, dana erreta zeon. Eta Idiakez familia bai hasi zen hau eraikitzen, baina Arantzadikok bai etorri zian, eta justo hemen azpin ebai hierri bat topatu zuten Erdi Arokoa. Hemen zeon ermita erromaniko apaiza guztik eta hemen hilo batzen zuten bere garaien. Horregatik ditzen pixkat parke arkeologikoa, baina berez ofizialki berpizkunde plaza da. Toki politia ez da hori ibaia esango nuke hemen ondotik, hemen atzetik pasatzen dela, hemen presa bat ere ikusi dut bidean entorrela. Bai, karo, horregatik daukegu errota, bai. Hau errota da? Hau errota da. Bueno, umentzako liburutegia da, ofizialki, baina beko aztarnak bai da Erdi Aroko errota. Eta hemendik kanala, Elizan atzetik pasatzen zen, eta beste plaza, arma plazara iristen zen, ze hor zeon elosegi fabrika, txapelana. Eta bertara gerturatuta ez dakit presa ikusteko aukerarik? Bai, terraza bat daukezue hor, bai, jetxe ezakegu. Hemendik ondo ikusiko dezue, errotako Erdi Aroko kanalak eta harresiak. Defentsarako. Herria harresi honek ez da defendatuko zuen edo pentsatzen de... Berez, irla bat harresi singuratuta zen Tolosa. Eta guain harresia gelditzen zaigun parte bakarra da hemen ikusten duguna zerkauzi azpin, arte eta gero Gazteluko atea. Bestela dena desagertu inda. Hau da lehen aipatu duzu kanala ez da, errotatik datorren ura. Izan ere hori ibaiak badauka, sona edo izena ez da, kanpotik behintzat hori ibaia ezaguna da, asko entzuten den ibaia da eta... Bai. Gaina, hori ibaia, ez da bakarrik, hori ibaia Tolosakoa beti izan da ospe hori, baina esket berez Tolosa nola bidegurutze bat zan, hemen zan oso komerziala, Erdi Arotik beti izan zen gune bat, mundu osotik produktu guztik hemen bukatzen zian eta hemen saltzen zian, ez? Berez ginen, como el Wall Street, esango genuke, bere garaiko Wall Street, ze karo, Gaztelukik ekartzen zuten artilea, oliban olioa, ardoa, edo Venezuelatik ekartzen genuen kakaoa, edo espeziek, edo ez? Eta zergatik Tolosara? Karo, nola bide gurutze bat zen, hemen dana bukatzen zian, peaje bat ginen, berez. Eta komertziante guztik hemendik pasain bar zuten, eta hemen beti biltzen zian, horretarako aprobetxatzen zuten. Hori da, merkatua egiteko, eta azoka horregatik Tolosa beti izan zen osoko merkatari gune oso ospetsua, ez? Presa aipatu duzu, errota baita ere, ez dakit errota beste nun baiteko beto ikusi daiteke? Asko zobetu ikusten da, Naparzubitik, hemen di baino, hemen ikusten badezu ja zuaitzak okupatu indu, kriston bizitza.
Bueno, berez, hemen daukegu Plaza Zarra, ez? Justo udaletxeen paren daukaguna. Ze, hau zan bide gurutzea, bi sentido Naparra eta Frantzin arten. Ez? Enperadore kalea zan Naparratik Frantzia juteko eta Frantzitik Naparra jotzeko kale nagusitik. Berez, Tolosa sortu zanen, ez bila bezala edo irri bezala, baina bazeon hemen jauntxo batzuk eta garai hortan goindik Naparroko erreinuko parte bat ginen, 1200 arte. Gero ja 1200-en ja sortu zen ja bila bezala eta Gazteluko erreinuko bila bat ginen. Eta horregatik sortu zian beste kaleke baita Gaztelu erreinua joteko. Eta hemen, 1500 da gero nola irrein zen, plaza hontan egiten zen azoka. Karo, garai hortan... Batetako azoka, lehen aipatu jazun azoka. Bai, baina aste arten eta ostegunen eba egiten zen. Asten 3 aldiz. Guain bakarrik larun baten egiten dugu, larun bat goizen. Baina, karo, lege garai hortan oso zorrozazian, impostu piloa, pontazgoa, eta bai, merkataritza bazeon, baina ez zain beste. Baina gero, 1700 ja lege, ja, lasaitu intzian pixka bat, eta, karo, jende askoz gehiago etortzen zen, eta plaza oso txikia gelditzen zitzaigun azoka egiteko. Horregatik sortu genuen zerkausia, el tinglao. Oso plaza politia, ez da koloretsua, argitsua... Bai, Tolosa asko aldatua. Azken 20-30 urtez, lehen zan iluna, eta ez kakao, beste tximini eta industria zeon, eta guain erabat aldatu da. Guain inauterik emate dute unero hemen daiala, eraikin guzti kolorez berdinak, eta... Hemen beste eraikin historikoa daukagu. Hau da, Iriaket jauregia. Nola aipatu dugu leheno, eraiki behar zuten jauregi bat eta erdibiden gelditu zala. Baina hau da, berez 1600-eko Iriaket jauregia. Ikusten badezu armarria tituloz josita da. Bai. Eta, bueno, guain kasino da, baina kasino ez da Las Vegas. Kasino da pixka de... Kasino, Las Vegas ez, baina Tolosa bai. Baina Tolosa noski bai, ez beti. Baina ez zan klub ingles edo an English club imitazio bat Tolosako jauntxontzako, ez? Lehenengo elkarte gastronomika esango genuke. Oso ondo. Eta hau da hemen, bueno, beste zubi bat ez da, hori bai aztetik pasako dela pentsatzen dut? Bai, berez hau da Erdi Aroko zubi bakarra gelditzen zaiguna. Erdian gelditzen den zubi bakarra? Erdi Arokoa bai. Berez, Tolosa zen irla bat, 5 ate eta 5 zubikin. Eta ate bakarra Erdi Arokoa gelditzen zaiguna zutik da Gazteluko atea, eta zubi bakarra hauxe da, Napar zubia. Napar zubia, zergatik deitzen zaio? Karo, ze el Camino Real, Naparrokoa, la Nacional 1, esango nuke, autobia Erdi Arokoa, hemen dijisten zen, Leitzatik, eta hemen dijuten zen Frantzia, edo pasajesea, edo, ez? Eta gero, beste kaletik, San Francisco kalea dana, berez, hoi zen, bide nagusia Gazteluko erreinukoa. Eta justo horregatik zerkausi dago justo bien arten. Estrategikoki kokatuta. Errota, lehen aipatu dezuna, hau izango dela pentsatzen dut. Hoi da, arrizkoa ikusten dana, hoi da Erdi Aroko errota naztarna bakarra gelditzen zaiguna, 1300-ekoa. Eta kanala hor ikusten da nola ura sartzen egi da, eta mekanismo guztiak eta moitzezuna. Eta presaren efektu hemen ikusten da, ezta? Bai, ikustezu gure itsasoa da. Eta justo horregatik, zerkausin azpin hor dago taken egoitza, ez? Bueno, gunea, ez? Arraunen elkartea. Justo, ibaien sartzeko. Zuregana nentorrela, oinez nentorrela, hemendik pasa naiz, eta orduan ikusi dut azoka moduko bat zegoela, ondoren zuk ziurtatu didazu, ez da, azoka hemen egiten dela. Bueno, ez dakit bertan ze saltzen duten, zer erosi genezaken? Azoka hau da, garrantzitsuna esango nuke, edo tradizionalena. Erdi Aroko aztarnak eta daukana. Zeg dia, eskualdeko baserritar guztiak, beraien baserritik geisten dira, beraien produktuekin garaikoa, gehiena ekologikoa, gaina. Eta hemen egiten dan azoka larun batero. Eta hemen ikuste dukezu
haziak eta produktu oso arraroak eta ez dira ohikoak ikustea. Baina urdinak edo tomate kojon de obispo eta olako haziak aztuta zeudenak bere garaien, hemen topatzea daukazu. Ze hau da, nola kilometro zeroko produktu dira hemengo eskualdeko eta momentun jateko eta horlako dauzkezue topatzea hemen. Zer iruditzen zaizu bueltatxo bat ematen badegu postu batzuk ikusi eta agian erosketratxoren bat egiten badet? Bai, noski bai ez, hemen beti tentazioa galantak daude. Ondo, guazen ikustea zer dagoen. Kaixo! Topatu behar berriz. Lortu lezu, saskia betetzea. Bete dut eta bazkaria badaukat. Fenomeno. Haizu, jende dexenta dabil hemen ez da? Larun batero hemen kriston giroa sortzen da. Ez dia bakarrik Tolosarrak honea etortzen, larun batero herri guztien eta atzerritarrak etortzen dira, ze, karo, olako azoka gutxi gelditzen dira. Berraientzako berezte izango da, ez da, bueno... Karo, gu igual Tolosarrak igual pixkatu ikuta gaude, baina kanpotar batentzako olako azoka ikustea eta... Karo, beraientzako ez daude, erabat ikuta. Hau oso berezia. Oso berezia. Gaztelako atea hau izango da, lehen aipatu dezuna. Hau da, gelditzen den beste arresi zati hori, ez da? Lurretik gora gelditzen zaigun arresi bakarra, hau da, ate hau. Berez, imaginatu inbarazarete, justo atetik eta zerkausi guztia zeharkatzen zuen arresia, bere garaien. Beraz, arresiak hemendik jarraitzen zuen. Justo, alde hortik pasatzen zen arresia eta zerkausi guztia zeharkatzen zuen. Zerkausia dago justo eraikita arresia zeon lekun. Lurren ikusten baduzue kristalak daude. Eta hoi dia ez ahazteko horrazpin erdiaroko arresiak daudela guaindik, ez, originalak. Eta berez Tolosako irla area ino iristen zen. Eta lerro hortik ibaialdea, hoi espazio berria erabazi genuen irlan barrun azoka iteko. Arko esanguratsua eta dotorea. Bai, berez oso gutxi gelditzen dira, olako gaina nola beti ikusten dugula espetxe txiki hori izkinen, berez espetxea da. Para la condena de la vergüenza, esaten zuten. Claro, a ber, hilketa baten edo bortxatzailea ez baldin bazinan, baina harrapatzen bazizuten nola lapurretan, sagarra lapurtzen bizi lagun nahi edo, hemen gelditzen zinan 3 egunez eta 3 gauez. Posible da ez dakite, arrazoia aukiko dudan edo ez, edo ongi esango dudan edo ez, baina arkunek alde zarra eta alde berriagoa bereizten dituela esan daiteke? Bai, berez, hau zen, atea gaztelutik ekartzen zuten bide nagusia, berez San Francisco kalea da, eta hemendik sartzen zen, eta Korreo kalea, zan Korreo, edozein gauza garraiatuta gurdi baten, zan El Korreo. Horregatik da, Korreo kalea. Eta hemen zeuden komertziante ospetsuenak eta ultramarinos, tabakoa eta espeziek eta saltzen zutenak kale hontan ibiltzen zian, eta horregatik guaindik bada kale oso komertzioz josita ona. Ikusten da, ez da jende erosketak egiten da bilela, larun bat goiza Tolosantzuk aipatu duzu, giro berezia duen egun bat izaten dela. Komertzio asko dago Tolosan, ez da? Pilo bat. Berez, Tolosa da komertzio gune bat tetxugabe, esango genuke. Beti izan da oso salmentarako eta azoka, eta beti izan da oso komertzio... Denetarik dago, denetarik topatu dezakegu. Denetarik dago. Beti Tolosan, kanpoko jendea honea etortzen zen, beraien, baserritarrentzako eta oitxentzako herri guztietan ez zeuden, oso denda gutxi zeuden. Eta Tolosa bai izan horregatik, bai azoka larun batero egiten zana, baina baita astelenero bai egiten zan hola azoka animalina, ez? Euskal Herri plazan, Txontxongilo museo da honlekun,
ba, plaza hori hor biltzen zian Euskal Herriko baserritar guztiak aberek eta traktoreak eta dana salero esten. Begira, korrokalea, aipatu diguzu, ikusten dugu sektore desberdinetako denda pila bat daudela. Bai. Gaina Tolosanko elkartea dago eta komertziante elkarte bada eta oso indartsua bihurtua eta egia da sektore pilo bat dauzkazu, bai lurrindegi, bai zapatak, bai arropa, bai eske danatatik daukazu. Egia da, bai da Donostitik etortzen dira honea erosketak egitea. Eta Donostia juten bazea ikusiko zu denda berdina dagoela. Hemen hasitako komertzioak dira eta azkenen Donostin ireki zabalduta. Bai, Tolosa beti izan da, oso. Bueno, azokan erosketa batzuk egin ditut eta agian zurekin rutatxo hau edo bilbide bukotutakoan erosketa batzuk egiteko aprobetxatuko dut. Noski baiez, baita ni ere. Bida, hau da jauregi bat. Asko daude, baina hau Iturritza jauregia da. Hauek dia erruduna Klarisak hemen egotea. Osea, Ibaian bestalden, Naparzubin bestalden, Klarisan konbentua dago, klausurakoak, baina berez hemen 1500 bukaeran jauregi hau zeon bikote bat eta emakumea bere aizpa txikia Clarisa zan, Bergarako konbentuan, eta hiltzeakon dana erentzi bezala Clarisai eman zioten. Eta horregatik hemen egon zian 50 urtez beste konbentua bukatu arte. Eta hortik aurrea ja ez da jauregi, noblezi jauregi bat izan da, komertziantek erosi zutelako edo, baina jauregi oso bolita, oso ondo gordeta ez kontserbatuta dago. Ikusten da hemen ez da Iturritza jauregia, ez da Tolosako udalaren eskumenekoa den edo? Oin udalak erosi du eta guain geurea da. Tolosarrena, guaindik ez dakigu zer egingo degun honekin, baina geurea da eta karo, mantenden bar deo. Ze oso jauregi gutxi daude olakoak eta gaina egurrezko ate originalak. Eta oso leku gutxietan gelditzen dira zaldik eta astoak lotzeko bere garaien askoz gehiago ikusten zian, ez? Oso ondo, ederra hau ere. Kristopolita. Eta hor jendea beste mugimendu... Hau da bigarren azoka da, ze berez larun batero 3 azoka dira. Eta hau da bigarrena, hau da lore eta landare, bizirik dauden landaren azoka. Hemen eskejeek eta plantoiak baratzan baserritarrek eritzeko beraien uzta, eta gero justo bukatzen dute saltzen plazan, zerkausi plazan. Beraz, esan daiteke gune desberdinak dituzuela, ezta? Azoka gune desberdinetan egiten dezuela. Plata kristales edo berdura, zerkausia, leheno bizitatu deuna, eta gero Euskal Herri plazan, Txontxongio museo daun lekun, justizi jauregia zan bere garaien, eta hau da pixka, atzerritarren produktu saltzen diana, baina berez, naparra dia, esparragok eta piper pikillona, oreinan eta basurden txoixoak, eta ropa Delmon, del montón de la plaza, eta horrelako. Hemendik ez dakit bueltatxo bat eman genezaken ikusteko zerran dago. Pena merezi du, kriston loreke bai saltzen dute, balkoien jartzeko, baina espezie aromatikok eta planta aromatikok bai... Horietakoak ere badituz. Bai, Chef Michelin honea, etortzen dira erosteko eta gero Donostin zerditzeko, eta bai, landare oso bereziak topatzeak ez du plaza hontan. Bueno, agian hemen ere zerbait hartuko dut, nire erosketa poltxera bat betetzeko eta etxera gustora joateko. Bueno, asko gustatu zait, Tolosak larun bat goiz batean duen eskaintza zabala, eskaintza oparoa eta oso entretenigarria. Bai. Gaina turismo bulegotik bai eskaintzen dugu bisitagi datu askoz sakonago esplikatzen dugu, bai Aldezarra, baita azokako bisitagi datua, larun batero nola dagoen, protxetzen dugu pixka eta azoka saltzea, eta Andramari parrokiako 2 bisita aukegu. Bat bai da ondare artistikoa, museo bat sortuta daukegu hor, sakristian. Eta baita gangan goitik eta tetxu naben azpitik bisitagi datu oso ospetsu berezi egite dugu.
Eta ebai, turismo bulegotik eskaintzen dugu, baina da baita dago txokolate museoa, Rafa Gorrotxategi ospetsua, eta bisitagi datuak eta museona, eta baita tailerrak, txokolate egiteko, berakin nola txokolate gile bat bihurtzeko ordu pare bat egin, bai eskaintzen du. Bueno, hau hasiera besterik ez da izan, goiz pasa bat egin Tolosan, baina zuk aipatutako ibilbide horiek egitea gustatuko litzaiake. Beraz ez dakit nora deitu beharko nuken, non galdetu, nora idatzi beharko nuken, hitzordu hartzeko ez da? Reservak turismo bulegon hartzen dugu. Eta, sare sozialetan gaude, bai e-mailez, bai telefonoz, bai... Tolosaldea Tour. Tolosaldea Tour da, berez, Tolosaldeko turismo bulego gea, eta handik eskaintzen dugu, bai laguntzen dugu, bai gure bisitagi datuak erreserbatzeko, baina baita informazioa zabaltzeko eta beste aukera zabala eskaintzen du Tolosaldeak, eta ez bakarri museok edo... Entonces, beti ongi etorria zaudete eta ez zaetea aspertuko Tolosalden. Plazer bat izan da, eskerrik asko larun bat goiz bat, erakuste batik Tolosan nolakoa den, eta jun aurretik argazkitxo bat aterako dut, importatu alin baizu, bani oroitzapetxo bat emateko. Bai. Ez da regartatzen. Kitxo, eskerrik asko. Ondo pasa. Ondo segi. Eta nahi dezun arte. Itzuliko naiz. Ongi etorria. Agur. Hurbildu Tolosaldera. Gozatu bertako herrien lasaitasunaz, kulturaz eta gastronomiaz.